Bueno, kaixo, orain gontan ningo deguna da, bigarren bideo bat sortu, aurrekoari itxasteko, bale? Orduan, hemen gehitu, markatu, fitxategia berria, proiektua, eta proiektu berria aukeratuko dugu. Sekuentzia bi izena emango diogu, hemen ja jarri duana, eta lehen esan dako konfigurazio berdinarekin. 1280 bider zazpiren hogei, eta 12 fotograma segunduko. Orduan hemen lehen bezala irekiko dugu beste argazki sorta bat, kasu honetan hau daukat, ireki, eta jongo gara propietatetara, hemen irudi sekuentzia aukeratuko dugu, eta sortu dugu gure animazio txikia. Orduan, hau hemen daukagula, ingo duguna da denbora lerroan, hola, ezbaldin matatzen hemen gora emango dugu denbora lerroari, eta plus, gehi, botoiari eman, eta erantziko dugu gure denbora lerroan, gure bideotxoa. Denbora lerroan, gure bideotxoa. Segundu batzuk iraute ditu, ez du importa. Orduan, oain hau, bihurtuko dugu bideo batean. Ondikan hau ez da zer, da proiektu bat. Bideo bihurtu baino lehen, nire gomendioa da, proiektu hau, gordetzea lehenik. Gorde honela, sekuentzia bi, gorde, ordezu, bai, aldaketak egin ditugu, eta ja gordeta dago. Proiektua gordeta dago. Eta orain bideo hau, inberko nuke esportatu aurrekoa bezala. Esportatu, denbora lerroa, esport, sekuentzia bi, leku berdinean. Bena. Eta gorde. Hau azkarrago egingo du, txikiagoa delako bideoa, motzagoa da, eta azkar baten egingo du. Beraz, gure bideoak lortu ditugu. Orain zingo benuke, demagun dozkagula gure sekuentzia guztiak horrela eginda. Bai? Sekuentzia bat, 2, 3, 50, 51, bakoitzak ikusiko duzen bat. Eta sortuko dugu proiektu berria. Hau, gordeko dugu, ez barkatu, utzi. Hemen goran. Gorde. Eta hemen proiektu berria egingo dugu. Proiektua. Eta hori hemen jarriko dugu sekuentzia ordez stop motion pelikula. Bideo modua berdina izan behar du. Bale? Bideo modua berdina izan behar du. Bai? Bizi? Hasiko gainake. Eta orain, joan gainake gure bideoak, sortu ditugun bideoak, aukeratu eta itxasten. Non daude? Gorde ditugun lekuan. Nire kasuan, gorde ditut bideoak karpetan, Windowseko bideoak karpetan, ondakago sekuentzia bat, eta sekuentzia bi. Orduan, biak aukeratu ditazkegu, kontrol botoiari eman da, biak aukeratu ditazkegu, kontrol botoia sakatuta eta xagoarekin klikatuz bakoitzean biak aukeratzen dira. Ireki? Eta benozkago bi sekuentziak. Bi bideotxoak. Oia dira bideoak. Oia ezin dugu ezerra daltekotan, lehenago inbergen. Vale? Orduan, oain, inberdeguna da bideoek, gehitu ditugu denbora lerroan. Xagoarekin klikatuz, arrastatuz, lehenengoa, eta bigarrena. Bueno, eta bendi joa ja saltza, bai? Hau txikituko dugu espazio gehiago izateko. Denbora lerroa. Denbora lerroan kanalak daude. Zer da ez dira kanalak? Kapa batzuk, pista batzuk, nola esan, bai? Kapa moduko batzuk izango liake, bezala. Bai? Kapa nagusia dago, izango litzakela V1 edo Bideo 1 gazteleraz.
Eta gero izango genuke, kapa gehiago izan ezkero, bideo 2, bideo 3, 4, nahi aina sortze dauzko du kapak. Bai, bideoak egiteko, argazkiak jartzeko gainean, tituluak edo izenburuak jartzeko gainean, bale? Irudiei dagokiena beti emetikan gora joango da. Eta gero daukagu bat, izan ditzakela, hau audio kanal bat. Eta hauek ere berdina. Kanal bat, 2, 3, azkagu sartzea nahi aina kanal. Musikarekin, gure ahotsarekin, perkusio soinuarekin, eta nalakoa. Bale? Eta joango gineke, gure sekuentziak, egindako sekuentziak hemen itxatxi, eta gero mugitzen. Bai? Ikusten zela, kokatu daitezke, egun tokian, ondoan jarri ezkero, baldimakazuei imana aktibatuta, hau da, iman bat, bai? Aktibatua, iristen da momentu bat, ertzea iristekoan, klak, egiten duela. Eta hor, gehatzen dira, elkarren segidan, bi sekuentziak segidan jarrita. Ikusiko dut nola gatuko litzaken. Honi eman da. Lehenengo hasten da. Keixo. Eta horrein bolgrafo hasiko litzake. Biak segidan. Printzipioz izango litzake oinarrizkoena. Gero, daude milaka txorakeri ez esango, baino bai gauzatxo erantzi ditzakegunak. Adibidez, transizioak. Errazena, hartu, eta bizkatxo bat, hola jarri dizkero gainean, hortarako imanak enduarko nuke, bestela, ez da inerresa, bai? Holako zuzorrin ezkero, pum, ikusi bain, zer egiten duen, Hasten da, eta bukaerarekin, nahazten du. Difuminatu egiten du, bai? Ez gaudela konforme nola geratu den, beti badaukagu mugizia. Ze batzen da? Gure bideoa moztu indala. Bai? Orain bideoa moztu egin du. Orduan, nahasketa batekin, ez baldin badaude konforme, ezin dugu hori egin. Ze bideoa moztu egin da. Imerko genukena da, edo Ctrl Z, edo editatu botoiari eman eta ondo. Bai? Desegin. Bale? Eta desegin da, bultatzen da, horreko tamainara. Zer gehiago? Izenburuak jarri dezke, bideoak moztu daitezke, noski. Hemen, baldin badakagu kursorea jarrita hemen erdian, ematen dut honi, gura izei, zein dit? Ez, hau ez dit kasuk egin. Esan dakoa, desegin. Kendu egin dit pizatik, ez ez kentzen nahi. Aukeratu egin behar non, bale. Ebaki, horrein bai. Eta kendu dit pista guztia. Bale, horrekin kentzen du pista guztia. Zein kasurik. Desegin, horrelo, edizioan aldatuko et. Horrein bai. Orduan, ze gehiago egin dezakegu honekin? Adibidez, testua gehitu dezakegu. Hortarako, goiko pistan aukeratuko genuke, bideo pistanetan, eta txertatuko genuke testu bat. Nola? Generadore erabiliaz. Sortzailea. Koloreak, testuak, animazioak, irudiak, zarata, audio tonu batzuk ere bai daude, aukera mila aukera. Ikusiko zuen, pixkat saltxatu ezkero, zer momentu aukera daude. Gu testu jarriko nuke bai, demagun. Historia aurrea. Kolorea transparentea jarri dezakegu. Kolorea beltza jarri dezakegu. Edo beste bat, Batzeko kolorea ere bai aukeratu dezakegu. Transparentea, txuria, cancel. Ez den nahi? Gardena. Atzekoa gardena izaten nahi dut. Eta testuaren kolorea zabalago izaten nahiko nuke, hemen, hau.
hemen argia ikusten da. Bai? Orduan, hemen idatziko genuke gure testua. Hold shift and drag. Vale, orduan, hau. Hona ekarriko genuke. Vale? Hemen egiten dugu guztia gero hona ekarri behar da. Eta hemen dole klik egin da, izango litzake testuaren ezaugarriak. Letra tipo izango litzake, berdanarena, mugituta, ikusten da. Ze tamaina, ze nun kokatuta, erdian, goian, erdi vertikala, erdi horizontala, pantalla erdien jarrita, nun jarrineko genuken, letra mota, odiera, ikusten bezala, gauza asko jartzeko aukera ematen digu. Testua, historia horrea esan dugu. Testua simplea, historia horrea, eta hau izan litzake gure izenburua. Demagun, ezta? Orduan, hartuko genuke, eta hemen jarriko genuke. Adibidez, tarte honetan, hasieran. Eta hemen sortu digu, hasieran, gure izenburua. Historia horrea. Ikusiko zen bezala, urdina bogatzen denean, plaf, desagartzen da. Eta horrela jarritezkegu, goiko kanalean erabilita, gure izenburuak. Gero, klikatu ezkero hor bertan, aukera asko sortzen dira, audioak ireki, ez gehiagi liatu ez da ere, ze azkenean aukera asko bat ditunek eta asko liatu egitezke. Baina, jakin oinarrizko gauza batzuk nola izango liaken. Eta gero audioa demagun gehituko diula audio bat, eta hartzengo du, berdina, ireki bitxetegia, bideokin egin dugun bezala, ireki bitxetegia, eta joango gara musika dakagun tekura. Edo gure grabazioa dagoen tokira. Bale? Nire kasuan ez da grabaziorik egin, baina badaukat ben nun baiten, musika pixkat. Aerosmithen abestia jarriko dugu. Zabalduko dut. Kenduko dugu. Geldituko dugu, ez dugu behar bain entzun. Eta berdina hartuko genuke. Eta seguarekin ekarriko genuke hemen bera. Zer gertatu da? Dela askoz luzeagoa ikusten bezala, gara. Audioa normalean grabatuko ez dute, zuen audioa ja bideo eginda dagonean, eta iropenen arabera jarriko zute, baina kasu honetan audioa aparte ez dut grabatu horri dagokiola, bai? Demagun hemen bukatzen dela, orduan, zeingo dugu? Audioa aukeratuta daukagula, bai? Bestela ikusten dela jartzen den aukeratzen dugunean berdea jartzen da, gure aukeratu dugun pista. Audio aukeratu dut, hemen audio bat aukeratu dugu. Eta egingo duguna da, moztu. Nola? Honi esker, egingo duguna da, hau dagoen lekuan separatu. Eta aukeratu ezkero, hau bakarrik aukeratzen dit, ez biak. Eta aukeratuta, eman dezakedana da, borratu. Ebaki teklari eman, eta hartu arazi egin dit. Oain daukagu, gure pelikula, sekuentziekin eta izenburuakin. Bai? Horrelako pausoek jarraituz, zuen sekuentziak montatu, izenburuak jarri, eta musika gehitu ezakezue. Behin, egin daukazuela, moztu da. Behin, dakazuela, lehenindako prozesu berdina. Esportatu egin beharko litzake. Esportatu. Sport video audio. Stop motion pelikula. Gorde.
Ari da. Eta eginda. Bada ezpada, zein behar dugu beti? Proiektua gorde. Vale? Proiektua gorde behar da, zilitekena egun batean ez bukatzea guztia. Orduan, stop motion pelikula, gordeko dugu. Bai. Eta horrela, hurrengo egun batean, badako jarraitza proiektuarekin, gauzak aldatzeko, hobetzeko edo modifikatzeko. Hale ba, bain zuen txanda. Zorte hon eta animo.